Oingoan piztuko duzue errautzak eta tanpoi bat erabiltzen. Lehenengo, ba, tanpoi zabaldu eta erabiliko dugune izango da barruko, erabiliko duz barruko fibrak. Hemen, hau egoten da, hemen di jositxe, hau sokatxu jositxe, eta hori da lehenengo, ba, zoite behar dugune. Hau kontu zuen bide, ba, barruko fibrak ez apurtzeko, ze kapatan dauz, eta ia berez Nikola urtsu edide, gero txurro bat egiteko. Sokatxue, solteu ondoren, oin kenduko zau, hemen diganetik, eukitzen deuen, ba, telatxue, hoxe. Hau ez talako gona, erratzi. Bueno, honegaz, ba, oin, solteuen bihar dugu zonek, hone kapak, eta bata bestien atzien ipini ezkero, ba, lortuko dugu ba, zati luze bat, gero horregaz ba, txurro bat egiteko. Zine batean, lakarrek, ez deseitzeko, txurro bat, ondo gelditzeko, eta, ja, ondo dagoenien, ondo arretetan dagoenien, ondo arduan ezten dara, emoten,